Ezagutzen alduzu emantzipatu nahi, baina gurasoen etxean bizi den gazterik? Bakarrik bizi nahi arren etxea partekatzen duen herritarrik? Edo banatu nahiko lukeen arren ezinbestean bikotearekin bizitzen jarraitzen duenik? Pentsatu izan duzu noizbait etxe bat alokatzeko premia izan dezakezula uneren batean? Zer egingo zenuke orduan? Bada, seguru asko, buruko minak eragingo lizkizuke gaiak. Gaur-gaurkoz, eskaintza oso txikia dagoelako herrian. Datuetan, Etxebiden, Azpeitin, etxe bat alokatzeko 553 eskaera daude. Bien bitartean, badakizu 573 etxe huts daudela Azpeitin? Datu horiek eskuetan, etxe hutsak mobilizatzeko plana martxan jartzera doa udala. 2015ko Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza legea hartu du oinarri horretarako. Eta 159/2021 dekretuak jasotzen dituen irizpideak erabili ditu etxe hutsak zein diren finkatzeko. Lege horrek dioenez, justifikatu gabeko arrazoiengatik etxe bat 2 urtez jarraian hutsik baldin badago, etxe horrek ez du betetzen funtzio soziala. Eta hain zuzen, legezko betebeharra da etxeek funtzio soziala betetzea. Zer da orduan zehazki udalak egingo duena? Bat, dagoeneko etxe hutsen zerrenda bat osatua du. Aurrez, aipatutako dekretuak jasotzen dituen irizpideen arabera egindakoa. 2. Hurrengo urratsa etxe hutsen jabei gutuna bidaltzea izango da. Guztiei? Ez. Helburua etxeak mobilizatzea denez, alokatzeko errazenak izan daitezkenetatik hasiko da. Arreta egokia eman ahal izateko, pixkanaka joango da gutunak bidaltzen. Berrienetatik hasita. Gutun horretan, etxe jabei eskatuko zaie hilabete pasatu baino lehen etxe bizitza bulegoarekin harremanetan jartzeko, hitzordu bat adosteko. Etxearen egoera aztertzen eta etxearen erabilera sustatzeko dauden irtenbideen berri ematen lagunduko diete etxe bizitza bulegoko langileek etxe jabei. Gomendioa oro har bizigune programara bideratzea izango da. Alokairu sozialeko eskaintza sustatzeko. Eta jabeek ere berme guztiekin alokatu ahal izateko etxeak. Hala ere, jabeek etxea merkatu librean alokatzeko edo salgai jartzeko aukera ere izango dute. Etxe bizitza bulegora joaten ez direnek edo etxeak hutsik mantentzea erabakitzen dutenek berriz, kanon bat ordaindu beharko dute. Metro karratuko urtean 10 eurokoa. Urtez urte 110 handitzen joango da kopuru hori. Hau entzunda, norbaitek esan dezake, baina jabetza pribaturako eskubidea non geratzen da orduan. Etxeak jabearena izaten jarraituko du, eta helburua etxeak mobilizatzea da, ez kanona aplikatzea. Administrazio publikoek etxe bizitza duin eta egokiak erabiltzeko eskubidea bermatzeko mandatua dute. Azpeitiko udalak horregatik jarriko du martxan etxe hutsak mobilizatzeko plan hau. Gainera, laguntza batzuk ere egongo dira alokatu ahal izateko obrak behar dituzten etxeentzat. Herri bizia eta bizigarria nahi badugu, bizitzaz bete behar ditugu etxeak. Zure etxe hutsa konponbidearen parte da. Hutsik eduki beharrean, utzi behar duenari. Denok aterako gara irabazle. Azpeitia, denontzat.